30, 45 eta 60 graduko angeloak oso erabilia dira gure adibideetan. Eta horregatik bereziki landu behar ditugu. Angelo hauek guztiz lotuta daude 80 graduko angeloarekin. 80 graduko angeloaren herena, erdia eta bi herenak dira eta. 30, 45 eta 60 graduko angeloak askotan agertuko dira gure ariketetan. Zergatik, 80 angeloarekin oso lotuta daudelako. Heren bat da, erdia eta bi heren. Orduan, beraien arrazoi trigonometrikoak buruz ikasiko ditugu. Ariketa askotan agertuko dira eta balio zehatzak ikasiko ditugu buruz. Gainontzeko angeloetarako kalkulagailua erabiliko dugu eta balio hurbilduak lortuko ditugu. Taula hau ikastea ez da inbesterako. Azken finean, 3 zenbaki baino ez ditugu buruz ikasi beharko. 30 graduko angeloaren sinoa eta kosinoa. Eta 3. zenbakia 45 graduko angeloaren sinoa. Gero, simetrian erreparatuta, hemen bat zati bi jartzen badugu, 60ko kosinoa ere bat zati bi izango da. Hemen erro 3 zati bi jartzen badugu, 60koaren sinoa erro 3 zati bi ere izango da. Eta 45 graduko angelurako sinoa eta kosinoaren balioak berdinak dira. Eta tangenteren balioak ere ez ditugu buruz ikasi behar. Zergatik, tangente honen emaitza zatiketa honetatik ateratzen da. Tangente honen emaitza zatiketa honetatik aterako da, eta tangente honen emaitza zatiketa honetatik, bi hauen arteko zatiketatik aterako da. Jarraian frogatuko dugu arrazoi trigonometriko guzti horiek ondo kalkulatuta daudela. Horretako triangelu aldekide bat erabiliko dugu eta jarraian triangelu zuzen bat isoszelea dena. Hau da, bi katetoak berdina dituena erabiliko dugu. Esan bezala, hemen triangelu aldekide bat marraztu du. Altuera marrazten badugu, angelo hauek sortzen dira, 60 graduko angeloa, 30 graduko angeloa. Triangelu zuzena hain zuzen ere. Demagun aldekide honen aldeak bat neurtzen duela. Orduan zuzen honetan, triangelu zuzen honetan, hipotenusak bat neurtuko du eta kateto honek erdia neurtuko du. Zenbat neurtzen du 3. katetoak, Pitagorosen teorema aplikatuta, berdintza betetzen da, x karratu, kateto karratu berdin, hipotenusa karratu, ken beste katetoa karratu. Orduan, bat, ken laurdena, 3 laurden. Hortik, xen balioa izango da horren errokarratua. Lau faktorizatuta eta bi faktore aterata, xen balioa, hau da altuera, erro 3 zati bi izango da. Arrazoi trigonometrikoak definituko ditugu. Zenbat balio du sin 30. 30 graduko angeloa hemen daukagu, eta bere sinoa izango da arkako katetoa, bat zati bi, zati hipotenusa. Bat zati bi, beraz, hemen taulan dagoen bezala. Bere kosinoa, angelo honen kosinoa izango da alboko katetoa, zati hipotenusa esan dugu alboko kateto altuera dela, hemen daukagu bere balioa, beraz, kosino 30, alboko katetoa, erro 3 zati bi, zati hipotenusa bat. Kosino 30, erro 3 zati bi da. Taulan, horitxe daukagu.
eta tangentea. Tangentea kalkulatzeko, hauen arteko zatiketa baino ez dugu egin behar, bat zati bi, zati erro hiru zati bi. Bat zati bi, zati erro hiru zati bi. Simplifikatuta, bat zati erro hiru. Eta arrazionalizatzen badugu, bider erro hiru goian eta bider erro hiru bean, biderkatuta goian geratuko da erro hiru, eta bean erro hiru, bider erro hiru, hiru. Tangenteren balioa hementzen daukaguna. Eta 60 graduko angelurako, 60 graduko angelua hementxe daukagu. Bere sinua sin 60, aurkako katetua zati hipotenusa, erro hiru zati bi, hipotenusa bat. Beraz, erro hiru zati bi. Kosinua, kosin 60. Kosin 60 hemen ezaten du bat zati bi atea berdala, egiazta dezagun. Honen kosinoa da alboko katetua, hauxe da, alboko katetua, triangelu zuzen honetan, orduan bat zati bi, zati hipotenusa. Eta hipotenusaren neurria bat da. Bat zati bi beraz. Taulan dugun bezalaxe. Eta sino eta kosinoa jakinda, tangente 60 lortzea erreza da. Bi hauen arteko zatidura izango da. Erro hiru zati bi, zati bat, zati bi. Simplifikatuta, erro hiru. Taulako zutabe hau eta zutabe hau egiaztatuta daude. Goazen orain 45 graduko angeluaren arrazoi trigonometrikoa lortzera. Halako triangelu zuzen bat marrazten badugu, isoszelea dena, bi alde hauek berdina dituena, angelu zorrotz hauek ere berdinak izango dira, 45 gradukoak. Hemen ere katetuen neurria bat bezala hartzen badugu, hipotenusaren balioa izango da erro karratu, kateto karratu, gehi kateto karratu. Orduan, erro bi neurtuko du hipotenusak. 45 graduko angeluaren sin, kosin eta tangentea horrela kalkulatuko dira. Sin 45, triangelo zuzen honetan, da aurkako katetua zati hipotenusa. Bat, zati erro bi. Arrazionalizatuta, bider erro bi goian, bider erro bi bean, goian erro bi geratuko da, bean erro bi, bider erro bi, bi. Sinoren balioa, hause. Kosinoren balioa. Kosin 45, era berean, aurkako katetua zati hipotenusa da, zatiketa berbera daukagu. Bat zati erro bi. Beraz, erro bi, zati bi izango da ere bai. Sinoaren balioa eta kosinoen balioa berdina. Eta berdina direnez, tangente 45, bat izango da. Taula frogatuta geratu da.